Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitorritzagun olintasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure handitasunaren aintzarako eta gizadi osoa salbatzeko betiereko apaiz nagusi egin dezu zure seme bakarra. Egizu Kristok zure misterioen zerbitzari eta emaile aukeratu dituenek Espiritu Santuaren graziaz leial bete dezatela hartu duten zerbitzu hori. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipotarrei, senideok, testigu dut jainkoa, zeinen kristau maitasun handiz maite zaituztedan. Eta hau da nire otoitza, gero eta handiago egin dadila zuen maitasun elkartea, ezagutze sakon eta erabateko zentzunean, onena aukera dezazuen. Horrela, garbi-garbi eta esankizunik gabe, iritsiko zerate Kristoren egunera, zintzotasun emaitzez beterik, Kristo Jesusen bitartez, jainkoaren aintza eta gorespenerako, jaunak esana. Erantzun salmoa, jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan etzan erazten nau. Jauna dut hartzai, atsedenezko iturrira narama eta berpizten dit barrena, bararama bidezio zuzenetatik, bere izenagatik. Jauna dut hartzai, jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Judutarrek prestaera eguna zelako gorputzak larun batez gurutzean geldi ez zitezen, larun batura egun handia bai zen, berna ezurrak hautsi eta gorputzak handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Etorri ziren gudariak eta Jesusekin batean gurutzean jositako lehengoari eta besteari berna ezurrak hautsi zizkieten. Jesusen gana iritsi zirenean ordea, hila zegoela ikusirik ez zioten berna ezurrik hautsi, baizik eta gudari batek lantzaz saietsa zuratu zion, eta berehala odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du hori, eta egiazkoa da haren aitormena. Berak badaki egia dioela, zuek ere sinis dezazuen. Guzti hori liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen. Ez diote zurrik hautsiko. Beste leku batean hau dio ikusiko dute zuratu zutena. Jaunak esana. Gaurkoan Elizak ospatzen du Jesu Kristo betiereko apaiz gorenaren jaia. Hau da, Jesus dela benetako apez bakarra, betierekoa eta gorena. Horixe da gaurko
ospakizunak nolabait ere adierazi nahi duena. Eta itun zaharrean apezek sakrifizioak eskaintzen zizkioten jainkoari. Ohitura zegoan, pertsona aberatsak edo egoera ekonomiko hobea zutenek normalen ahariren bat edo olako bat eskaintzen zuten. Eta pertsona behartsuagoak edo egoera ekonomiko eskasagoan zeudenek usapalen bat, usoren bat, olako gauzen bat eskaintzen zuten. Nolabait ere, sakrifizioak eskaintzen zitzaizkio jainkoari itun zaharrean eta mentalidade esan genezake zaharrean. Jesusek hori dena aldatu zuen. Eta sakrifizio bakarra eskaini zuen berak. Bere bizia gurutzean guregatik eskainiz. Hori da sakrifizio bakarra eta geroztik ez da beste sakrifiziorik nolabait ere behar inondik ere. Sakrifizio horrek beste guztiak baino askozaz ere gehiago balio duelako. Balore infinitoa duelako. Horregatik guk meza santua ospatzen dugun aldiro, sakrifizio hori berriz ere berritzen da. Gurean odol isurketari gabe, baino Kalbarioan Jesusek maitasun osoz eskainitako bere bizia berriz ere gure aldarean eskaintzen da. Eta hori, esan genezake, sakrifizio ikuspuntutik Jesus da alde batetik eskaintzen duen apaiza eta aldi berean ere eskaintzen den sakrifizioa. Bera da, bi gauzak aldi berean, apaiza eta sakrifizioa. Eta gu guztiok, bataiatutako guztiok, baita ere apaiz gera. Nolabait ere esateko, guk ere gure bihotza, gure goraberak, gure zaintasunak, gure pozak, gure penak, denak Jesusekin batera eskaintzen ditugu edo eskaini behar ditugu mezako sakrifizio santuan berarekin batera gure bihotzak nolabait aldarean jarriz. Horregatik esaten da, bataiatutako guztiak apez gerala. Esaten da, apezgo ordinarioa edo bataiatutako guztiok daukagun apezgoa. Gero badago baita ere, era berean apezgo ministeriala. Gutxi batzuk, elizak, probatu ondoren da, egiten ditu ordenatu apaiz. Hau da, apez ordenaren sakramentua hartuta, nire kasua, esate baterako, eta orduan apezok egiten dugu baita ere Jesusen izenean bere meza santua ospatu. Baino, ahaztu gabe apezgoa kristau guztiok gauza dela. Gero gutxi batzuk apezgo ministeriala daukagu eta orduan sakramentuak eta ospatzeko eginkizun berezi hori. Gaurko egun honetan, batez ere gogoan hartzen dugu, benetako apez bakarra Jesu Kristo dela. Jesu Kristori segitzen diogula, ez beste inori. Bera gabe, beste gaineko guztik ez duela zentzurik. Eta denok, apez, ministerio daukagunok eta gaineko kristau guztiok apez jarrera hori eduki behar degula. Gure bihotza eskainiz, gure goraberak, gure gauza guztiak aldare gainean jarriz Jesu Kristorekin batera. Berak gurutzean salbatzen gaitu eta batez ere, eta honekin bukatuko dut, bere maitasuna erakusten digu. Zenbaterainokoa den bere bizia gugatik eskainiz. Pekatu guztiak barkatu eta ezabatzen dituen sakrifizio betierekoa eskainiz. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Jainkoaren maitasuna senti dezaten, lagun urkoan gertutasuna laguntza eduki dezaten eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki, Maritxu Alduntzin, Carmen Baraibar, Andres Zestau eta Bernadette
jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onargarri egin ditzala, oparigai hauek jauna gure bitartekoa den Jesu Kristok, eta berarekin batean eskain gaitzala opari atsegingarri zuretzat, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun betireko horri. Zure seme bakarra espiritu santuaz gantzuturik, itun berri eta betikoaren apaiz nagusi egin bai zenuen, eta zure salbamen asmo miragarrian, haren apaizgo bakarrak elizan beti irautea erabaki. Zure semeak izan ere, errege eta apaiz egin du bere herri aukeratua, eta gainera, senide maitasunez, herri honetako gizon batzuk aukeratu ditu, esku ezartzearen bidez, bere apaiz zerbitzuan parte izan dezaten. Hauek, Kristoren izenean, salbamenaren sakrifizioa gerta berritzen duten, zure seme alabei pazko afaria prestatuz, eta zure herri santua zerbitzatzen dute maitasunean, zure hitzaz janaritzen eta zure sakramentuez indartzen. Zugatik jauna eta senideen salbamenerako bizia eskainiz, Kristoren antzeko egin daitezela eta zuganako fedearen eta maitasunaren testigu zintzo ager daitezela beti. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guziekin batean, goresten zaitugu jauna, hoz betean kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia
eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Bereziki, Maritxu Alduntzin, Carmen Baraibar, Andres Zestau, Bernadette, erruki zakizkigu arren guk guztio betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita santu izan bedi zure izena, etorri zure errenua, egin zure gara zeruan bezala gure ere, emaitu gaur egunotako horria, barkatu gure zorrak, gure ere gure zorunei barkatzen diezun ezkero, eta ez dutentari eman, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaio zue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotxa, jangoikoaren Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Oh
hartu dugun opari santuak bizi berri gaitzala jauna, gaitasunean etengabe zurekin bat eginik, beti iraungo duten fruituak eman ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guziatunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Amen.